Eta baina harri jasotzen. Imanol daukagu. Haupa, Imanol. Urte askotako baita. Gaztea ere. Gaztea ere. Beha zartuta eta zu gazte, ordun. Hori da. Gaur igual eguraldi honekin justo euria hasi du eta saiago dago. Eta zuek zertzate, taldea? Bai, hasi ginen hemen eta hemen jarraituko gu. Eta hemen jarraitzazko. Herrian jaio, herrian gelditu. Oso ondo bai, hoxe, Euskola, hementxe, Berriozar. Txapelketak irabazi dezue? Ni bai, ni 3 aldiz irabazi dut, Nafarroako txapelketa, baina Euskadin ez. Bueno. Euskadin parte hartzaia. Bueno. Hasi erremantzera. Garrantzitsuena beti parte hartzea da, Oskar. Nafarroako txapeldun 3 aldiz? Bai. Ostras, zenbat kilokin? Azkeneko aldian 5.600 kilo, 6 minututan. Entxoi nola, 5.600 kiloko harria? Ez, badira 3 harri, harri txikitan ateratzen naiz. 125 kilo, 113 eta 100 kiloko. Ostra, 113 eta 125? Hori da. Eta harri horiekin zenbat jaso dezu guztira? 5.600 inguru. Aurten errekorra behar dugu. Eta zein da errekorra? 6.562. 1000 kilo gehiago dia, Bueno, Berriozarkoak gara. Tope! Mira nola gabiltzan entrenatzen. Claro, bai, etzen, hauxe, hau da, osasuna! Hori behar dugu! Bai, hoxe. Karo, zuri altura horrekin, harri jasotzaileak izen desberdinak izate dituzte. Bueno, baten batek, kabroi bezala, deitzen naute Takeshi. Takeshi, zer da Takeshi? Takeshi, erraldoi, Doraemoneko erraldoi. Takeshi! Hombre, erraldoi! Antzatana, kasu pixkan! Bueno, txikitan igual gehiago. A ver, Jarri, mira. Poro. Takeshi! Berriozarreko Takeshi harri jasotzailea. Ze, altxali bat botako gu. Igual, gu parrandetan egiten duguna, bada, taldeko kideak agetatzen garenean, pertsonak altzatzea. Baina, a ber, pertsonak altzatu nola? Bolantzera jartzen da pertsona bat, normalean. Eta pertsona altzatu? Bai. Hori da zure beroketa? Berotzen gara, garagardoa edo kalimotxoakin, baina gero bai, egiten ditugu horrelako gauza politak. Eta noiz bai zerbait gertatu zaizu? Bai, baten batean, baina bueno. Norbait eroi zaizu? Bai. Orduan, hemen daukazu beha altxatzeko? Imanol igual lobe zurekin eginez gero. Nerekin? Bai. Vale. Kendu txaketa. Venga. Eskerrik asko, Imanol. Mira, horrela jarri baza, arrautz baten antzea, bila. Bola baten antzea. Hola, ez da? Bai, ongi itzi. Ai, ama! Itu nina! Hartuko dizut, hemendik? Itxain! Imanol, jarri hemen! Eroitza bat nina, jarri hemen! Nola, Imanol? Hombre! Venga, prest, Egon pixkat! A ber, mesedez! Asier, Oier, Miren, etorronea! Txatos, zuona, txatos! Jarri deno, favore, foronia, bezia! Burua ongi sartu. Burua hemen! Vale? Prest? Ez! Venga, bat. Ai, ama! Aire!